gaina jotzen du ekainean. Iritsi zaigu udako solstizioa eta udari ongi etorri emateko jaietan sua eta ure izaten dira elementu nagusiak. Suak eguzkia irudikatzen du eta honen gainean salto egiteak gaixotasunetatik eta espiritu txarretatik libratuko zaituenaren sinesmena dago. Gaur hemen ezingo dugu salto egin, baina ohiturak dio 3 aldiz egin behar dela salto, gutxienez. Hortik aurrera, bakoitzea izan behar da ematen den salto kopurua. 5, 7, 9. Ura elementu berritzaile gisa irudikatzen da. Uzta oparoa eskartzeko, indarrak hartzeko, gaitzak sendatzeko. Ohitura da salto egin eta hurrengo goizean, ura edatea edota egun zenduian, eguzkia atera baino lehen, belar gintzetan edota erreketan oinutxik ibiltzea. Iluntze honetan, sua, musika eta dantza izango dira elementu nagusiak. Bihar goizekoa zuen esku lagarko dugu. Ongi etorri diren jaia.